Hola a tothom, em dic Helena, soc de Barcelona i la meva llengua materna és el català. Berrogeita bost urte ditut eta hizkuntzalaria naiz, hemen EHUko unibertsitatean. Zer gehiago. 2017 arte Katalunian bizi izan nintzen eta betidanik katalana hitz egin dut jende guztiarekin. Eta nire lanbide dela eta 2017tik ona hiri joan naiz eta orduan hiri askotan bizi izan naiz eta hizkuntza askorekin harremana izan ditut. Eta orduan hasieran 2017an adibidez Frankfurtera joan nintzen bizitzera eta hor ikasi nuen alemaniera. Eta, ez nuen maila oso altua lortu, baina saiatu nintzen. Hizkuntza gutxitu baten hiztuna naizenez, kontzientzia handia daukat garrantzitsua dela herriko hizkuntza ikastea edo behintzat saiatzea. Eta orduan Frankfurten ikasi nuen alemaniera eta pertsona batzuekin erabili nuen. Baina egia esan da, nire lanagatik normalean ingeleraz irakurtzen dut, idazten dut eta beste pertsonekin hitz egiten dut. Orduan normalean nire egungo hizkuntza ingelera zen. Gero Frankfurtetik Chicagora joan nintzen eta Chicagotik Madrilera eta azkenean 2015ean Euskal Herrira heldu nintzen eta ia berehala euskaltegi batean izena eman nuen eta hasi nintzen euskara ikasten. Eta ez dakit orain, pertsona batzuekin euskaraz hitz egiten dut, baina gero beste lagun batzuekin gaztelaniaz edo ingelesez. Baina nire ama hizkuntza katalana da eta nire familiarekin eta hango lagunekin beti katalanez hitz egiten dut. Gainera, ez dakit, katalanez ametsen egiten dut eta irratia entzuten dut, albistegiak TV3 telebistan ikusten ditut, orduan presentzia handia dauka nire bizitzan. Niretzat aukera itzela zen ona llegatzea eta aukera izatea euskara ikasteko hizkuntzalari bezala eta ez dakit, esan dizuedan bezala hizkuntza gutxitu baten hiztuna izateagatik garrantzia handia zeukan niretzat euskara ikastea eta gainera altxorra bat da. Eta hasieran, esfortzu, ahalegin handia egin nuen eta konturatu nintzenean hasi nintzela ulertzen, poza handia eman zidan. Eta pixkanaka egon naiz gehiago ulertzen eta hitz egitera ausartzen, baina ez hainbeste orduan. Frankfurtera joan nintzenean, bildu nintzen beste Kataluniako jendearekin, nire lehenengo aldia zelako eta pentsatzen, eta nik beti bakarrik egon naiz bidaiatzen eta orduan pentsatu nuen hasieran errazagoa izango litzatekeela beste katalanekoekin egotea, baina gero konturatu naiz nire inguruko jendearekin egon behar nintzela. Eta orduan hemen
Ez dakit, batzuetan topatzen naiz beste hango pertsonekin, baina normalean hemengo jendearekin egoten naiz. Euskaraz bizitzeaz ez zait bat ere erraza. Normalean kampusetik kanpo jendearekin gaztelaniaz hitz egiten dudalako, baina hemen kampusean bai erraza zait nire saileko lankideekin oso, nire saileko lankideek nirekin normalean euskaraz egiten dutelako, eta eskertzen, asko eskertzen diet, bestela, esan dudan bezala, hirian zaila zait beste pertsona batzuekin euskaraz egitea. Hizkuntzak izugarri gustatzen zaizkit. Gustatzen zait hizkuntzen barneko egiturak ulertzea eta gero gai izatea hizkuntza hitz egiteko, baina adinarekin egia esan da kostatzen zait hitzak gogoan izatea eta egiturak, gauza bat da ulertzea eta beste gauza bat da zure ideiak adieraztea. Orduan, kostatzen zait, baina ahal dudanean praktikatzen dut.